Biaraziko dira Gasteizko Legebiltzarrean Jaurlaritzako sailburuen agerraldiak, gogoratu behar da, otsailetik ehuneko egunean funtzionatu ez duen parlamentuaz ari garela, eta bitartean, bueno, entzun ditugu ideionak, proposamenak eta hitz politak. Badara garaia ja, momentu honetan, ba, gauza guzti horiek gauzatzeko. Izan ere, gobernu batek ezin du beste aldera begira, eta gobernu bat dago erantzunak eta soluzioak planteatzeko. Horregatik, besteak beste eskatu behar izan dugu Emakunderen agerraldia, guk eskatu behar izan dugu, euren politikak datozen lau urtetarako ezagutzeko. Bere garaian, bueno, orain, Pradalesek Urkulluri zuzenketa bat egin dio, eta politika, berdintasun politikak lehendakaritzan daude. Guk partekatzen dugu idei hori, baina bada garaia ere osoko zuzenketa hori, bueno, gobernantza ereduan islatzeko. Beste alde batetik izagutu izan dugu aste hontan Getxon gertatu dana, gogoratu behar da udal gobernuan EAJ eta PSE daudela eta hor barnean, bueno, kargo publiko batek zalantzan jarri duela eredugarritasuna eta estetika politika. Eta horrek, bueno, ba, gizartean dagoen desafekzio elikatzea baino besterik ez du egiten. Nola zuzentzen dau? Aurpegia ematen, politikak ausartak egiten, herritarrak erdigunean jartzen eta interes orokorra ere erdigunean jartzen. Herria eta herritarrak erdigunean.